Aste hauetan, osasun unibertsalerako eskubidea bermatzeak duen berebiziko garantziaz jabetu gara. Badakigu eskubide hau osasun publikoa soilik berma dezakela eta bermatzen duela. Badakigu murrizketak eta erabaki politikoek zer muga eta gabezia eragin dituzten lanpostuetan. Osasun publikoaren aldeko apustua berretsi nahi dugu. Osasun publikoa behar dugu, doakoa eta unibertsala, murrizketarik edota privatizazio hori gabeko osasuna. Eso podría más volver a la séptima, la séptima.